Guzti hau zuekin elkarlanean egin nahi dugu. Marka hau ez da soilik irudi bat, ez da logo bat, ez da kanpaina bat, ez die kolore batzuk. Gure geukena da marka hau tresna bat izatea. Tresna komun bat, danona izango dan baliabide bat. Eta danok, elkartiok eta herritarrak gure indei itzen dugun marka bat izatea gureko geuke. Baliabide bat, tresna bat, danok erabiltzeko tresna bat. Guztion artean partekatzeko. Arrasatear guztiak saretu, elkarlana bultzatu eta etorkizunari. Danok batera, ate berriak zabaltzeko. Zergaitik ate berriak zabalduz. Bueno, nik uste dut gure ibilbidearen ispilu nahiko zintzua dela ate berriak zabalduz esaldi hau, ez? Begirada ausart bat ematen dutzu herrixari, ez? Eta ate bat zabaltzen dugun bakoitzien, ez? Ate berri bat norberak bere bizitzan edo eragile edo elkarte bezala zabaltzen dauen momentuan, ausardia punto bat eskatzen dau, ez? Ate berri batek zabaltziak. Hor dau ekintza bat, dau prestutasun bat, eta dau irekiera bat. Eta hori islatu nahi izen dugu esaldi honekin. Arrasatek badaki eta jakin dau atiak zabaltzen. Historia luzia eta bizizia da guria. Industria arotik, gaur egungo digitalizazioa arte, egindako jauzia ez da izen makala. Ate asko itxita topau ditugu eta itxi digute. Baina makina bat ate zabaldu ditu herri honek. Eta irekiera horretan, berrikuntzari eta ikasteari ateak zabaltzea gureko geuke etorkizunien.